Abuztuaren 14an hasi ziren Arrankudiagako jaiak. 5 egunez, festa izan da herrian nagusi. Marmitako txapelketara 34 lapiko aurkeztu ziren. Gehienak arrankudiagarrak. Hala ere, nola ugau, ala aretatik ere hurbildu zen jendea sukaltzara. Epaileek ez zuten marmitako honen hautatzeko lan makalik izan. Hala ere, ebazpena ematea lortu zuten. Herria girotzeaz, Zitazikekoak arduratu ziren. Ondoren, mosorro lehiaketari ekin zioten. Herritar ugarik hartu zuten parte. Abuztuaren 19an astelenez ospatu zuten berakatz eguna, jaietako egun handia. Tradizioari jarraiki lagun asko hurbildu ziren Arrankudiagara odolosteak afaltzera edo parrandan. Batzuk gizarte etzea aukeratu zuten, beste batzuk aldiz batzokia. Gauean kontzertuak izan ziren nagusi. Enton Sarmiento, DJ Bull eta Vendetta bertan izan baitziren. Baita mosorroak ere. Wow!